raschiatare in te! Errausketarik ez, alternatiba bai. Errausketarik ez, alternatiba bai. Ongi etorri, ongi etorri mundu guztiari. Ibilbideak egiten bai du osasuna edukitzea. Osasuna, errausketarik ez. Gure bizitza, jendearen jakitasuna jakiteko eta erakusteko noski alternatibak ditugu, alternatibak daude. Berriak ere izango ditugu hortarako bidea egin behar eta bideari lagundu behar. Ongi etorri alternatiba asko. Etorri bideak ere alternatiba asko ditu bere barnean. Danan arte. Zalo fuerte bat, noski baie, inguratu estatu alba, estatu alba. Inguratu honetza, hemen aurre, gaur gozalu mu eta handiak danan arten, berotu, berotu danan arten. Ongi etorri. Oye, dice, y sale en lugar, me alegra, está usted en lugar, a esto, alternativa, o sea, hacia varios que cambora. Eta nola e, atentia, gutxiola bera.
Thank you.
bestaldea, poliki poliki bestaldea, poliki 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 bestaldea, poliki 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 poliki. Oina, adi, aldamenik bat egin, kolpe batez, bestaldea. Beste batez, eta beste bat, eta bat mantxo. Hori, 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 mantxo. Hori, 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 mantxo, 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 bera. Mantxo, mantxo, bera, bera, mundu guztia, bera, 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 bera. Eta azkenen bat izango dugu aterki egiten, behian. Behian, behian, behian. Ha, horreta. Hore, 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 hore. Gora. Aterki alde batea. Aterki abestalea. Aterki aztinduz bestaldea. Hore. Aztinduz bestaldea. Aterki itxi. Zuertia lakago, esakia lakola aterkia itxi, eh? Ongi etorri eta placer bat. Zuek, mila esker txalo forte bat. Ongi etorri lano. Txalo haituen baitaren gustatu ditzak. Babiru, fuerte, katxalo fuerte. Hori, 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 beto! Hori, hori, beto! Zamanuke, bakuntzak bere alternatiba daukala buru, animatzeko datozena iguena, fuerte. Barrua, txalo, salto, lurra kontra, ea zer ertetzen den. Bola fuerte! Hori, hori, hori! Hau da dozen eta zuentzen hola baita ere! Hori eta hori! Fuerte lurra! Hori, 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 hori! Top! Eta benetan. Thank you.